privilegiatu batzuk izan ginen. Frankoren diktadura garaia zan, eta guraso eta andereño eta txabaltar beste askoren inplikazio eta konpromisoari esker, euskaraz hasi eta hezi ginen gu. Berrogeita hamar urte pasau die, benetan txalotzekua da, eta benetan goraipatzekoa da orduko hartan Inaugien lana. Guk debekatuta egin gauen euskaraz itxi eskoletan, debekatuta, zigortuta egoten gehitzen euskaraz itxen gauelako. Geure hizkuntza, gaur gentiak esango da hori ez zileikeela, hori horti pasautagaz. Frankon diktaduran presiopien bizi izan, jentia, euskaria debekatuta hauen, eta gaina 70ko hamarkadan nik uste dut gehitu bijakola kanpoko jente asko etorri izan Atxabaltara bizi zeten, eta euskarian prestigioa esan zera onena izango, eta hor giro hortan egon zen jente bat, talde bat egon zen bultzatu hauena ikastolia. Jose Mari eta bai talde bat, azeon hemen gaztetan, kristau taldek egoten zian, eta bilerak egin daula. Eta han pixkat kontzientzia zezian, konpromisua hartu berdeula badanok pixka bat hobetzeko gauzak. Eta orduan, batez ere, nik uste iniziatiba izan zela hori, konpromiso horrek, bai herrigintzako beste gauzetan, eta hor ere, sensibilidadia zeukanak, pixka bat, danak batuta aurre egiteko. Zeratan ikastolia beharrezko ikusti duen erdeluntzen azitxeuen dana. Kanpotik etorrezten jente asko, baina zan frankismo deporia, eta euskeria baztertuta zegoen, berbait emetzuten usten, hori ikusti genuen, errexak guztiz erdeluntzera zijoala eta zan geruen, hori iztu ametu bihar. Berri hor, euskerara jo bihau, eta eskola azpitiko zehozten pentsau bihau. Ayuntamentuan zaharra zan, eta antxen danak hasi ziren zenarrak guk izginuen lan, han zenarrak inzeben lana, dana apurtuta zegoen da. Hala zen hasi zen ikastolia Zabaletan. Beretxeak zauen udal ayuntamentu zaharra zaten hori lekuen, bazan zen bi hiru lokal ataralekien, eta han martxan ipintzeko ikastolia, lekua aproposa azteko entzata. Orduan lurrien neutarima dana altzau inberi izan zen, olata dana altzau, eta geuke, gurezuok hartu, matxien brau eta dana, solu dana barretxa bota gauen, ikastolia geuk pintiau, geuke zela ala moldau, eta han hasi ginen lehenengo aurrakin. Eta orduen, ikastola zarretik, ayuntamentu zarretik, barrira pasatzeko, erosi egin un terrenua, lokala, baina han ezauen ez, lokala injabe zela. Han zan azola nahu, handana zan obra barrexa zan, da obra hortan garbitxoen bia zan, eskonburu bestek izagonan barruen. Da horrin zan lana izugarri. Eta hortan izauen lan asko, Jose Martin, Larrinagak, eta Angel Loiri. Horre bisok beste batzuk egin batera, baina horrekin zauen lana izugarri zatik, gaina zaukien eskua gauza kondoitzeko. Toki hau apaino, faltazien apala jarri adibidez, gauzak ekutzeko handeina antxak gauzak ordenan gustatzeako eta apala bai. Ekarri, nunbaitetik taula batzuk ekarri, eta hortik aldea horretze guztu zala, baina hemen bai, hau dana.
lehenengo zati bat egin gauen ikastolako gela bat. Eta bestiak egin gauen zatitu eta garajiek. Diru eta atzeko, kotxiendako garajiek, kotxi gortezteko garajiek egin ditu. Eta urrin beste gela bat egin gauen, garajiek kentzen, da ikastolak gehitzen joan ginen urrin urtietan. Gero sortu zen Andrameixetan, taberna bat ifitxie, hor diru apurberata atezan. Ikusten dut, lan asko tabernak bebai, eta igual grupuak ekartzen ziren diru ateratzearen, ez zeon dirui, karo. Niko dutzen naiz lehengo polideportiboan, eta gu jartzen ginen, edo zela sarrera saltzen, dano gurasoak eta nerinoak eta dana. Baina gurasoape lan asko eta oso inplikauta egon ziren. Eta goatzen naiz, Malkorreko horbeian aio bazien fabrika bat Gasteizen lehen zekaena, eta dituak indaitxura ondo, eta azkaul zalek, eta goatzen naiz, area juntziala, eta arei eskatu, eta dirua bat eman zioela. Da handik, bigarren urtio bete baino lehenago, deitxuzken berak, han preparatu zegoen afaio adar bat, da gainetik, erakutsi ezkun dokumentua, geure aurrien apurtu zauen, eta bueno. Eta gero beste bat zan baitere herriko botikatua, Juan Antonio Garmendia, zauze zen dunzuk? Plazan zeon farmazi bakarra, eta behar zan nauzia eta guare Euskararen alde. Eta arek asko launtzezun diruak indaulata. Dezori bakarrik, gerora be, problemak agertazien apuratori diruenak, beti preste hori zen zela zabitze laguntziko preste. Gero parroku bebe zan oso euskal zalien, Don Angel, eta arepe lan asko inauen, lan asko inauen parroku bebe. Da orduan Eliziaren parrokuaren babesaken hasi gintzen lehenen urtik. Baina gero ikusi zen beharra, entidade juridikoa sortu behar zela. Makina buelta egon ondoren, ezken ninguk erabaki genuen kooperatiba itia. Pertsonade juridikoa emuteko, baimizela junta bat sortu, eta junta horretan izan geure juntie sortu genuen, da nuen lehendakari. Josema eta nik gitzen, gehixau, ibilgitzenak topetan jentia, baina irakasliak. Eta guetako izan zen oso zaila, zati denporaretan hau zen lehenko tituludunak oso gutxi eta oso estimauak. Zati ikastolak hori sortzen zazen orduen txedanak eta dano gure ginun irakasliak. Gero problemi iztertuzten aurra nundi bildu, nola bildu. Eta aurra biltzeko zegoen mamojak, zegoen eskola publiko bertan, doan. Eta guk ordera aurrak paguten bierda, aurra bilatzea nahiko zaila zen. Baina orduan gurasoak jakinek aur txikiek zituztela, bat ez zauna zen ari galdetut, aurra ekarrik ikastolara eta kostate zen. Gure asmoa zen ertadunak integratia ikastolan, umiek. Da etxekin kopren behar, doain izan bizan, da doain zatia geure danon artien pagauta zen. Euskaldunen pagau, erradunak parte hartzeko. Euskaldunaki pasarriko etxekin euki ginen problema hundizenak. Baina errazoia zaukien. Errazoia nik ustot errazoi benetakoa gainera. Eura pasau zauera ingaizki, eta gero eta gure zemeala hori etorrikizuna emun bihutzau. Mi objetivo era que si yo me casaba y yo, como ya estaba viviendo aquí en Aretxabaleta, que lo lógico es que mis hijos que fuesen euskaldunas, que fuesen a Chabaltarrak. Me enteré que había un movimiento aquí que iban a legalizar las ikastolas para empezar ya a las escuelas en euskera. Claro, yo a la responsable enseguida me apunté y dije, oye, no te olvides de mí que quiero meter a los hijos yo en la ikastola. Y dice, no, a partir de los 3 años. Bueno, gu posik, oso posik. Ikastola fazienean. Eta gero, etorte ziren betik umore honakin, kantua ikasten hauen. Lehenengokotik, gut danok posik ikastolia formau zanien, eta
goxile behatzietan, 12etan, gero ordu isetan barriro eruen, lauterretan, azike, 4 kilometro itxen dituen egunero, umiok ikastola eruten. Azike, nupe ikastolie apur bat handien morun bauket. Bergaran inguan, Bergako ikastolan, eta udako igande batean, joan ginen debara, eta, igezin zozkune autobusa, eta orduan geratu ginen antzen bidian, baten batek ekartzen gintuen. Eta, kasualidadia, Sarasua, Jose Mari pasauzan, 2 umekin gainera, zetorren oriotik. Eta berak izazozkuna zoia ze Bergarara. Eta orduan sartu ginen, eta hasi ginen, izketan, daztek zer, bera galetu zuztan nun itxena da lan da, Bergako ikastolan. Bergako ikastolan, gu behar dugu txabaltan bat. Bueno, 15 urtekin magisteritza ikasi nahi nuela eta kolegio batera joan nintzen interna Gasteizera. Eta azkenengo urtien, 3. maila egiten ari nintzela, ara nun etorri ziren bat Jon Sarasua zan, Jose Mari, bestea Aranguren uste dut, eta 3. Ana Mari uste dut arategi bateko emakume bat. Eta eskaini zidaten urtebete formazioa euskeraz eta pedagogi berrian Donostian, euren kontura, ikastolaren kontura, eta gero ikastolan, Aretxabaletako ikastolan, lan egitea. Eta etorri zan ere aita esaten, Jose Mari Sarasua bat etorriko da Arrasatetik, eta osaba batek den da badauka, eta ara etorriko zala zita ipini gendunan, eta beragaz egon nintzen. Eta orduen, joen nintzen Legorretara, bialdu ninduten, 4 bat hilabete egin nituen Legorretan, ikasten edo ikusten zelan eruten dan gela. Da etorri nintzen gero, irailean, 71an, etorri nintzen Loramendi ikastolara, da Matilde bazegoen, Matildek eskuba bota zidan, lasaitu, eta gero 2 urte egin genituen. Nik aizpa neuken Donostian, eta esan nien, nahizun etorri. Da ezetza bezala emon zoztan, baina azkenien, handeren joik itzen topatzen, azkenien, aizpana juntzien, Sarasua juntzan, berakin berroa intzun da, azkenien anima esan. Arantxa izan da, ama, umiakin eta gainera erakusten eta ibiltzen eta eraten eta dana. Eta betik, arantxa izan da. Zoragarria esan dut, persona ona. Umiekin, pazientzia handi bateko emakumea. Gurasoakin berdin. Maite zauen, umieak Arantxa. Eta Arantxakin oso harreman onak eukizu betik. Problema bari, eta Kristina. Eta munduko eselan zen, Matilde. Ikastoliekin danak euskeraz bida moruen, porque onja da bastatete gatxaue, egongo ikastolak. Baina orduen oso euskeri izan bai. Instalazio eta baliabide handirik etzaukun, baina sormena landu gauen eta talde lana eta lankidetza modoko beste balio batzuk ere. Batetik, saiatzen ginen nolabait motivazio intrinsekoa, ezta? Ikasleak ikasten zauelako, ikasten dau, edo posten da, edo barruko motivazio bat eskanpokoa, ez? Saria eta zigorra, ezta? Ordura arte, irakaskuntzan, betik izaten zen, bakoitza bere pupitrian omaian, neskaleko batean, dutila bestean, hori banaketa hori derrigorrezkoa izaten zen. Gure irakasteko metodo horiek egin zuten taldean lana, elkarrekin lana,
jolasten bidez ikasi, eta ez zen neskak eta mutila elkarrekin, hori izan aldakotza handi bat, eta orduan gureko guraso batzuek eta bastante zalantza batzuten hori aldakotzukuntza handia zela, eta berez nola urtengo ote zuen, baina hori biten ginen. Ni bilurra porrotxo nakoaten, orduen zan badakizu ditadura bat, eta izela fango dago zabarrixak, askotan ondo urteten da baina beste batzuetan ez dago urteten hain ondo, ni bilurra bai. Baina nire zonak ez, andar tranquilo gozaitxez, hori ondo fango da. Atxabaltan ez gare bizi bier, bai. Euskal Herrian ez gare bizi bier, bai. Ba orduan, umiok ikastolara bieldu bio, bai. Bueno, sí, ¿qué van a aprender? Yendo ahí, siempre anda por la calle, por ahí, por el monte y les andan, ¿qué van a aprender? Da, pues bueno, ya no aprenderán. Akoratzen batekin matematikak ipintzen zuen. Matematikak nola ikesi behar du? Zuk ikesi duzun bezala, ez? Baina euskeraz berdin izango da. Baina ordu da hori baten batzuk eukizuen. Oso desberdina zen, oso desberdina. Eta, klaro, hor, eztabaida zazen, gure artien be bai, eztabaidak. Onak izango ziren, larriko lasaitasuna bezala, ezala beste lekuetan ikesten zen, lau da lau sortzi die, eta punto ez. Beste erabateko, Gogoratzen dut, saukula hola mutiko pista bat, zala hola membrillo handi bat modukua, lurrian zirkulo bat marrazten gauela eta inguruan jartzen ginela, asko kantatzen gendula, eta batez ere gogoratzen dut, Gabonetako egunak, Aretxabaletako kaletan zehar kale jiran ateratzen ginen, Jesus Aurtxo horrelako lastozko etxetxo baten sartuta, eta gero bukaeran plazako eskieratan argazkixa ateratzen gauen. Loramendi ikastolatik joeten ginen sarri irteerak egiten genituen. Eta behin gogoratzen dut, zuge gorri bat topatu genula hilda, ez? Hartu gendu makila baten eta gelaraino eraman genuen, lagarbitu, eta ez dakiz zer sartu genion barruen bagoatea edo izango zen, josi dauki gendunan luzero, ez? Disekauta. Kontuan nuke behar dugu, euskeraz irakasten genuela, ez zeuden libururik, ez zegoen ipuinik, ez zegoen testu libururik, eta orduan Frenetek zabaldu zigun ate bat oso polita, eta zen ekoiztu zuen lanak eta irakurri. Orduan, irakurketa eta idazketa hornitzen zen bertan, ez da? Ez zauen, ez ebez erakusteko, Arantxa berak gertaketa zauek gauza guztiak, umiei erakusteko, eta Batilde be lana asko izan zen hortxan gertaketan gauzak, ez da? Gero erakusteko umiei. Nik gogoratzen naiz, etorri ziren behin Guardia Zibilak, goiko geletara. Eta ni neukan arbelian jarritxa sumendi bat, margotuta eta umia esplikatzen edo sartu zirenerak, eta lehenengo esan zidaten, uste salga de klase, eta nik esan dutzen, ez, nik umiak hemen bakarrik ez noia usten. Urtengo naiz umiekin batera. Danak urten ginen, ume eta guzti kanpora. Han ibili ziren, nik ez da registratzen edo ikusten edo nahi dana. Eta gero sartzen gara eta galdetzen dozte. ¿Y esto qué es? A ver, zei pintzen eban. Eta esplikan noche, pues es un volcán. Ikastola zen, zelako erakunde bat, apur bat, legez kanpokoa, lege barruan zegoen, baina arraroa ez da. Orduan, inspektorea etortzen zen, noizean behin, eta behin gogoratzen dut, etorri zala nire gelara, eta galdetu zidan, estos niños saben leer? Eta esan nion, sí, saben leer en euskera. Bueno, pues dígale a uno que lea. Eta orduan bati, eman nion ipuin bat euskeraz, eskura, eta irakurri zuen, ez? Eta horrelako, 11 abentura.
ikastoletan bilurra zegoela, baina gero fruituak azkenetan ikastolienak oaak etxan ziren, da hor demostratu zen Eskola Nazionalen aldien bi hizkuntza garbi, ondo jakinik, eta beste eronota oak aterezen dara, eta emaitza oak aterezen zila. Gero horre postu ginduen apur bat, Gure aldetik esker honeko berbaik besteik ez dauko, sortzaileen dako, handeren joen dako, eta launketan ibilizien danen dako, eta baita gure gurasuen dako. Pozik egoteko moruen gauz, orduan Aretxabaletan erdera zitzezan gehizena, eta gaur euskera zitzen da. Naiz eta gaur egunien ondiok, pizka bat atzera pauso bat uste dut eman dugula. Da hor pena ondi ematen dugu egin duen lana, ez frutu guzi ematia. Euskerak aurrea bizitzen nahi badeu, lana, Baina lana egin zan lehen, baina iniberkoa, Nola? Zuek asmatu behar.